Gaurkoan, EH Bilduk industriagintza alorraz eztabaidatzeko eta ematen ari diren albiste txarrak gelditzeko asmoz, legez besteko proposamena aurkeztu du eta Jaurlaritzaren pasibitatea salatu. Eta horregatik aurkeztu dugu legez besteko proposamen hau. Horretan, Parlamentuaren kezka adierazi nahi dugu egoeraren aurrean eta baita ere egoera honetan dauden langileei gure elkartasuna adieraztea. Baita ere eskatzen diogu Jaurlaritzari neurri zorrotzak harditzala enpresen hauen etorkizuna bermatzeko. Kudeaketa aldaketa ere eskatzen dugu. Eta baita ere uste dugu momentu honetan ezinbestekoa dela kritika bat egitea enpresa honen egoeraren atzean egon den kudeaketa ereduari eta baita ere enpresa honen egoeraren aurrean Jaurlaritzak erakutsitako pasibitateari. Horren atzean dagoena da politika industrial baten falta, inhibizio premeditatua. Gobernuak ematen du pentsatzen duela politika industrialik onena badela existitzen ez dena. Eta uste dugu hori aldatzen ez den bitartean, behin eta berriro gaur gauden egoera egotera kondenatuta egongo garela. Behin eta berriz errepikatu izan dugu, epe motzeko beharrei eta epe motzeko premiei eta arazoei erantzuteko politika industrial bat behar dugula, baina berri bezala, hemendik 20-25 urtetara nola kokatuta egon nahi dugun erakutsiko duen politika industrial bat ere marraztu egin behar dugula. Bilera eskatu dugu, premiaz gai hau aztertu ahal izateko, erantzun azkarrak behar ditugulakoan gaudelako, une honetako egoera nolabait egonkortzeko, baina baita ere epe ertain eta luzerako egin behar ditugun hausnarketak egiteko. Etorkizunera begiratu beharra dugu, herri bezala non kokatu nahi dugun jakiteko.